Aupa, kaixo, ongi etorri Joko Ona podcastera, laugarren atala da. Hau, eta gaur pixka bat beldurti jarriko gara. Aupa, neskak. Kaixo. Zer moduz, Lore, Olatz. Zelan zua inoa, betik aletzen. Ondo, ni oso. Amentxe etxiem ez dela. Oiutzik, ja. Oiutzik. Bai, ez dakit zertako, ez? Alfambratzuako. Ibiltzeko aukera ikusten. Nik uste laizter pijaman etorri beharko gehala. Eta poltza beruaz. Hori da. Hilekoekin gaztenian poltza beruaz. Bueno, hemen txazten da laugarrena, ez? Bai. Venga, aurrera. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olatz Salvador eta Lorenekane Bilela Beitia. Bai, beldurrei buruz hitz egingo dugu gaurkoan, eta, bueno, bada holan ez, beldurra, ez da egiten da, zerbait, baina, bueno, harina izango da, Saiatuko gara bintzat. Momentu honetan, zuek, zeren beldur zarie? Zeri diozue beldur? Olatz. Gauza asko hori, eskeni nahiko beldurtia naiz, badirudi, gauza batzutan, iruditzen zait ausarta naizela eta bestetan beldurtia, orduan, hortxe, denbora guztian balantzata. Ausardia horretan igual beldurrak inzaz, baina, etxe oso. Hori da, irakurri nun esaldi bat zara, egin zazu eta beldurra ematen badizu egin beldurrakin. Eta nahi hor noa. Dana, beldurrakin, baina aurrera. Eta, baina beldurrak frenatu zu, noiz bait? Seguro baietz, bai, seguro baietz. Oaindikan beldurra ustez beti muga bat dala edo azkenan, ezakit dian, komplejo barrerak, baina gure buruari jarritakoak, hori beti, ikuste beti daudela. Zuz, beldurtia zara, Lore? Bai, askotan bai. Segun zertan. Baina, beldurre dekotzat gehien bat gauzek esan maitzeari. Zer nire bizitzan momentu askotan, gauzek hasi eta bertan bera itxi hori askotan pasaiat. Orduen, gaur egun, ja beste adin bateko zu, eta orduen beti noa, gauzek egiten dute zenean, objektiboa da amaitzea. Ez dakit zelan izango da, baina amaitu behar doz, ezin nazosta bere ziklo horretan ez amaitziak ze sortzen dutzu. Nik uste dute, bilurra hori dekotela askotan indutelako. Gauzek bertan bera itxi amaitu aurretik. Eta hori niretzat da frakaso moduko bat. Orduen gaur egun, adibidez, podcast honetan gauz, amaitu behar da. Ez dakitzen bat kapitulu izango diren, baina danatan egon behar naz, ezin dut esan. No, ahora lo dejo, ezin da. Gauzak... Gu egongo gara, hortxe, zuri esateko. Lore, hementxe! Supergusture nago, así que esan barko ustezue kontrakoa, ya está, ya, vale. Amaitu ya. Oye, eukidozue beldurra podcast hau iteko? Nik bai, buelta asko, hemen, ganbaran. Nola izan zan, dituzotzuen ian, eta bai eskua momentuan ezin duten esan, badakit ez ez? Kostata? Bai, nik hasteko pentsatu nuna berolatz, noiz ikasiko zu ez esaten. Eta gauza berriak datozenean, ez dakit, dazkat bi alde horiek eta alde batetik dakat. Ez dizu demora mango denerako, eta bezaretik dakat. Baina, igual, ondo, venga, puma, ala. Venga, eta aurrera. Gero damutu, gero ez, gero pum, eta gero hemen gaude, ja. Bueno, hori da. Ni atzo damutu naz. Bai? Bai, atzo, ja urduri paretan hasi nintzen atzo gauean, eta ostras, segaitik esan dut baietz, hasikeran ezetz esan neuen, eta ez naz mantendu hor. Ez que hasikeran deitu estanean Xabik, Xabi Doncel, opa. Gure koordinatzailea da, Xabi Doncel. Deitu zeuenean hasikeran ezetz esan neuen, baina ganera gogorre, osea, ez. Esan otzuen, Xabi, eske, ni de koña, eske hau ez dut ingo. Eta, baina, dei horretan bertan, dei bardinean, eske baina lehen hau pasan nintzen ezetik baietzera. Osea, que Xabiko lan Xabik talentua dauke, konbentzitzeko. Baduke, bai. Eta, normalien beldurrak azten dira txikina garenian, ez, txikitatik. Zuek esan duzu, beldurtia zarela, izango zinen baita igual txikitan. Baduketzu lan... Ez, igual ez. Ezakit, agian iluntasunak puntu batean beldurra eman izan dit, edo, ezakit, bakarrik gelditze horrek, txikian nintzanean aita kontatzen du behar nula lokartzeko, bere eskuko behatza hola eutxi, eta hola lokartzen nintzala, adibidez. Baina ezakit bereziki beldurtia nintzen edo ez, igual animatua, baina hori lehen bezala, egin baina beldurrakin. Osa, behin adibidez, piztinara bota nintzen, igeri egite jakin gabe, mangitok kendu nituen da bota nintzen.
izan zen erokeri bat, osea, nire amak hartu nindun, hola, eta atera nindun, baina momentu horretan pentsatzen dut hilingo nintzala, orduan. Kamikaze aputxu bet bazinen. Hori da. Eta eskua errenun, eskua sartu nun zutan, osea, beldurtia igual nintzen. Kontzientzia hartzen hasi zanean orduan. Igual hor arrisku guztiak tanteatuta gero esan nun. Kontuz, igual beldurra behar dezu. Ni banitz. Bai, beldurra beharrezkoa da, gainera. Ni banitzen beldurtie. Bai. Bueno, iluntasunari. Bilurra nik uste dut hori txikitan danok. Orokorra da. Josuketan ikinbenta genuen joku bet, mai joku bet, eta kastigo bat esan, komunera sartu, ez dakit zenbat segundu egon berzara komunean, atea izitxe eta harrie amatata. Eta kastigo hori nik uste dut Josuke inventa zeuela, ze, claro, igual berari ez tonen moten Bilurrek eta niri bai. Josu egunen baten ona ekarriko. Replika iteko. Bere bertsioa kontatu behar du. Eta gero bai... Zinetzen zugu. Ez da torri behar, zoran edo zer gauze kontatu. Asmatu ezak ez duzu baita. Claro, ondi ez eta asmatu ez, baina igual no se sartuko dut zurran bat. Hartu. Gero uretara salto itea Bilurra moten estan. Baina ganera nik ikusten eusen, nire lehen guzuek lagunek etoran piztinera saltoten, ez da? Zaguret esan lurretik piztinak urera, ez da buela... Ez da, askorik ez. Ikusten eusen saltoten eta pentsaten, nire bai gurot, ze ondo pastan diren salto egiten duen bakotxean. Baina Bilurra moten estan, orduan ez nagoen gure saltuin. Eta aitak, nire lehen guzu batek piztinadeko etxean. Eta orduan joanten ginen ara, eta igual negoten nintzen hor jardintzutik piztinen inguruen, olgetan beste loretsu eta hartzen ez dakik zer. Eta abisabarik, lore piztinera bota. Eta orduen, hasi nintzen, lehen guzuen etxera, Patriken etxera, Patrik, joaten nintzenean, ez neuen kentzen erropea, ez egoteko baino jantziegaz, aitak ez iteko hori, eta bardin da, erropa guzti. Bai, eta ikasi zinon. Ez neuen ikasi horregaitik. Ez. Zer pentsazun, terapia txoke, ez. Aita oso maltzurra, Ez gero, egon ginen, kostaiaten ugerritzen ikastia eta aitak lan handien zegoen hor, bai. Kortan haze pozoa, mainakako pozoan hor. Aita golan eskoimintetan niganean, ala. Eta hain Bilurra motatu durak edo? Ez, baina, eta guztu egiten dat pilo bat, eta plaien ugerritxea, ondartzan ugerritxea, baina sartzen manaz barrurentza, bakarrik, nonogaz banoa, superondo, bakarrik sartzen manaz, irrazionala da, gero baeko zu apuntata, beldur irrazionalak. Bai. Beldur irrazionalak, sartzen manaz barrurentza bakarrik, azten azpentsetan. Tiburoi bat etorriko da, ja ningo nau, edo ez dakiz ebitxo, eta ez dau tiburoirik. Osea, emetik ez dau tiburoirik, bardin da, baina. Baina zure imaginario horretan bada hor txabertuko da. Eta ja ningo nau, eta ja ez da. Beldurri irrazionalik zuk, holat? Igual holakoren bat izan daiteke, igual bai. Beldurri irrazionalak ez dazkat asko. Bueno, claro, nik nire buruari sinistarazten diodalako, nire beldurrak oso razionalak eta supererrealak diala. Osa, gertatu daitekela edo ze momentutan hori. Baina ez daukat horrela fobiarik igual, ez dakit, armi armak edo lakorik nik ez daukat. Eta, Javier Amenari entzunotzan abesariari, berak esatea, berak beldurra sentitzen da bela noski, eta beldurra beti egongo dela, baina ikasi daubela beldur hori disimulatzen. Eta hitzak jartzia be, garrantzitsua iruditzen jakola, ez? Kontzientzia hartzen dozunean, konturatzen zarela beldurra ez dela horren garrantzitsua, baina garrantzitsua dela hitz egitea hortaz. Zuek hitz egiten duzue, zuen beldurrei buruz, konpartitzen duzue, edo kostai txegatzu eta... Ez que sentimentutaz, ez dut horren, nik berbasko iten dut, igual sentimentutaz ez horren beste. Hori zuretzako. Bai iten dut berbani sentimentutaz, bai ez direneak hain garrantzitsuek. Oso sakoneko direnak ez dut eze kontaten. Orduen berba eta berba, pero poco contenido. Mucha paja. Sí, mucha paja. Poco contenido, bai. Nik uste kantetan azaltzen diala, nire beldur pila bat. Bai. Komentatu dugu hemen off the record, badago abesti bat, niri asko gustatzen gainera, hori abestia, azken diskoko kantua. Eta kantu horretan, zuk kontatzen duzu baita, bada, maite dozun pertsona horri ezin dotzazula kontau, maite dozula, beldur hori sentitzen dozula, esateko maite zaitut.
Eta gainera bukaera, spoilerren zinun, da bukaeran ez zara atrebitzen, ez atera, ez da? Kantanez. Hori nola sortzen da? Beldur hori benetan hola gertatu zen? Jo, eske, a ber, ez ditut nire intimidadea kontatu nahi. Baina eskirien bai. Kanta gure dez, baina konta bez. Lagun bat. Lagun bati gertu jako. Lagun baten lagunari. Nire lingusina bat. Baina politxa da, gertatzen dana, hori. Bueno, bai, alde batetik nahiko irekita dagolako, ez dakizulako hori horren atzean ulertzen dan, ea beste zerbait dagon edo besterik gabe isildu intzean, hor, pixkat, kode bat bezala iruditzen zait. Hori, zuk badakizu, zer dan hori. Zuk badakizu, baina ez dut esango hitzak ez ditut erabiliko. Hori da. Hori. Bueno, jarriko dugu, deskribapenean entzuteko. Hori. Eta jarri da zu, mesedez. Eta, ez dakit, zure kasuan esan duzu kantetan erabiltzen duzula, ez edo, mentzat, plasmatzen duzula beldur hori, beldurra beraz zuretzat inspirazioa da. Bai, eta badago esaldi bat, dantzari baten Apina Bosch izena du, eta berak esaten zuen beldurra beretzako motore bat dela, ze berak sortzeko, berak beldurrak eramaten duela sortzera unibertso bat nun bera eroso egongo dan. Eta nire asko gustatu zitzaidan eta iruditzen zait nire bideare hori dela, ez? Azkenean hori mugitzen nauten gauzetatik idazten dudala eta asko beldurrak dira eta bueno, ematen didala hori, beste leku batera eramateko aukera hori. Jo, eta leku hortara iristen zarenean, iruditzen jat lana egin dozula, ez? Eta lanketa dela, kristona. Aurrera pauso ondixa dela, ez? Norberantzatu, bai, ondo sentitzeko. Bai, gainera, batez ere, konplejoak entzeana, beldurtia, esango duten, eta agertu barnaiz hausarta. Ez. Agertu barnaiz benetakoa, eta listo, eta askotan ikusi dut, bada ere genero eraikuntza bat, ez? Guri permititzen digute beldurra erakustea, gizonei ez, eta hor, badago zerbait, eta bestela ez nukenik hainbeste hitz egingo nire beldurrei buruz, gutxi eukiko nituzke. Baina uste dut behar dela. Guztiok dauzkagula ahuleziak, beldurrak, barruko goza ilunak eta ateratzen baitugu askotan arintzen dira pila bat. Eta jatzu iruditzen, neskoko lan orokorrian, pixkat ez, orokortu ibida. Baina neskok igual errexau dukegula hitz egiteko hortaz, beldurrei buruz. Bai, eta negarriteko. Negarriteko, ez, ahuldabe hori erakusteko, baina beldurrak adierazteko be bai. Bai. Ez dakit zuen kasuan taldian, zuk sentidu zu beldur hori adierazteko errexau duketzula edo? Ez dakit. Nik bai ikusten dut, Krisek askoz begi hau erakusten deuzela Josuk eta Landerregaz konpareuta. Eta zurekin konparauta be bai? Nigaz konparata be bai, ze ez dakit igual mutiekaz asinazelako guretezean helen guzuek. Bai. Horrekiten. Enazain, ez dakit, femenina. Ez que feminidad y masculinidad hori da beste tema da. Beste gai bat deko zuhor gure bat zuhor. Venga, apuntota. Apuntota. Eta, bai, ez da zer esan horretaz, baina. Eta bai ikusten da desberdintasuna. Talde baten parte izatea, ez dakit, zure kasuan bada, taldeko parte badaki sentitzen zarela, baina beti ondo egotian behar hori sentidu duzu, beldur hori, ai ama, eta espadotzen muten biotena, hori sentidu duzu? Bai, hori askotan. Eta taldean bertan, karo, lau gara, eta ordu asko dire batera, eta askotan loiten duzue batera, jan, dana, osea, bizilagun esan dut? Familia, azkenean. Familia baten moduen, baina, karo, egunero igual ez hauz humore honean, edo igual ja kantzeta hauz hori ondoan eukiten egunero. Eta ez da erreza, ez da? Oso politxe da, ze familia bat bihurtu gara, baina batzutan ez da erreza, eta bilurra deko zu beti, ia ez duzun estropeako. Kapitulo baten ingendun berba The Beatles zelan barandu zen, ez duk gure izen jenteantzako ni joko, no? Ostras, zeon hori. Ez, bai, gure zartaldia zapustu ikasonez. Beti ikusula bilurre, joe,
zaindu behar dira harremanak. Harremanak orokorrean zaindu behar dira. Baina taldea eukite hain harreman estu eda eta hain hurbil bizi garan ez, gehiago nio zaindu behar da, ze luzerako gure badozu. Eta oso desberdinek ara ganera lauro, korrea itxik, batzutan bilur hori ekozu. Bueno, baina hori batzutan onda da, Bai, ezberdinak izatea. Eta politxe da. Igual ez gara aspertzen horren, beste hain desberdinek ara. Gero bat, hau da nik sentitzen dutena, edo nik bizi izan dutena bentsat. Feminismoak asko lagundu ez dela nire beldurrak ulertzen eta nire burua onartzen, ez? Eta neskon kasuan segurazki gehiago, bai sentidu dugula, famili bat sortzian, behar hori, umiak euki, bikotekide bat euki, bai ala bai. Dana, ez? 30 urte bitarte horretan, batez be. Eta feminismoak nola laguntzen dauen, dauzketzun beldur horreik usatzen, ez? Eta esaten, lasai, ez da ezer gertatzen, ez da, zuk dauzketzun beldurrak askok dauzkegu, ez? Eta ez da ezer gertatzen. Zuek sentidu duzu hori? Bai, eta ez zauzela bakarrik. Ez zauzela bakarrik. Eta bakoitzak beran denporia deko, gauz ekiteko, edo modu baten edo bestera inaldozu, ez dokuzu zertan mundu guzti egiten duena egin behar, eta beti da honor zure moduen, orden, ez dakit. Ez que oso gatsa da ze ez sentitzea holan, ez da? Ze txikitatik sartu dozkue, ez bada zure etxean be, zure aitatamak ez badutzu esan be, nonoke esan, sartu indatzu telebistan, eskolan, jugueteatan be bai, eske danatan, jostailuetan, barkatu. Eta orduen, Euskaltzaindia. Ez tozu batzutan dinozu, zeitik pentseta otolan, ez da? Badakit ez dutela pentsa behar horan, bai, eske, hamen dugu sartu hunde. Eta beldurrak dira. Bai. Eta nik adibidez, gure zumeak euki, baina espadozuz gure euki be, ondo. Hori da. Baina askotan, eres una fracasada. Espazos eskondute adin bategaz, eta espadozuz ondino umeak euki, has fracasado en la vida como mujer. Eta zuen artean, hori ikusten dozue, zuek? Bai. Edo aldatzen ari da. Ez dakit zer esan, Nik ez dut ikusi aldaketan dirik. Alde batetik nik sentitzen dut aldaketa bat adibidez duela. Bueno, ni igualen nintzen bizi duela, 30 piko urte. Baina uzet, egon badagola eta lan egin dutela iraganean ere asko aukera bat izateko esan diguten bide hori ez jarraitzea. Eta hala ere, oraindikan jarraitzen dugu borroka berean. Aldi berean pasada urteatan emakumeak esan zeurien lanekin, ze etxean geratu behar dire umeak eukitzen, gero hasi ziren emakumeak laniten, eta ja modan jarri izan edo, eta ondino dau, izen behar zarela superwoman bat, ez da, euki behar dozuz umeak eta zure umeak zainduen behar dozuz, eta aldi berean lan iten dozu, ez dozu itxiko zure lana, eta orduen presio hori bebaideko guoin, danain behar dozula batera, baina ez itxi zure umeak ez dakin beste batek zaintzeko, oza, zuk zaindu behar dozuz, baina ez itxi zure lana berez, eta dana batera, eta, igual ezin dozu danatara egon, ez dauden poraritan atarako bebai, eta kendu behartu dozu igual presioa putxu bet burutik, zure ganetik, eta esan, bueno, sozietateak hau esaten dozte, baina igual ni denpora behar dut hau iteko bakarrik edo hau. Eta musikariak azkenian, ez dakit hori ikuste duzuen, ez? Kasu honetan, ez da, eta aur bat euki nahi baduzue, noiz euki, ez? Emoten dabelako ez datorrela bat. Ez que ni pentsatzet, ez dakit ez da noiz euki oporrak, daukiko etume bat. Oantxe bertan nire bizitzan oso zaila egiten zait, imaginatzea nola. Bai, benetan. Nik esan dut gure dut ez euki, baina noiz. Ez que ez dakit, ez dut ikusten momentu eberez. Ze, garo, dinozu, zer planifika ingo duzu? Zure agendan sartuko duzu, gira joango gara betik, gerona, momentu honetan, hilabete honetan, ingo dugu paroi bat konposatzen hasteko eta ja grabaten hasteko, eta orduan momentu horretan geratuko nasa orduan. Ze momentutan. Eta ganera gero, ez dator, ezin duzu planifika, igual geratzen zara orduan momentu horretan, edo igual urte bete pastan da. Ezin duzu planifikeu, eta, klaro, momentu, lehen, normalean, gira handietan eta hola nortzu joaten ziren gizonak, ez da? Bai, ez dagoen problemarik, ez? Eta, klaro, aitak ziren, bai. Hori da, bai, baina. Klaro, baina aurdun etxean dau, bestea, eta gero umeakaz etxean dau, eta zu jiran baina bestea dau etxean, ez da?
emakumea. Eta azkenean joko ono bilakatzen zara, mendan Claro. hasten baduzu. Claro. Eta zein got. Orduan geratu, eta ezin gara joan jiran. Igual besteak aserretu. Eta edo ninoa eta umea aitaga ez da. Eta behitu, nik hau entzun dut, nik lagun batzuk ama dire, eta askotan entzun dut, juergan egon, karo, igual umea dau aitxegaz. Eta juergan egon, eta beran, umearen aitaren lagunek, edo beste lagun batzuk. ¿Qué, de juerga? ¿Y dónde has dejado al niño? ¿O dónde has dejado a la niña? Eta hori aitari, osea, su propio amigo, ez dut galdetzen juergan dauenean. Emakume hori, ikusi dut, nik pentsan hemen, karo, oin arte ez dut ikusi, ez dut egi lagunik ama ditzen direnak. Baina gaur egun ikusi dut eta bat emaino goi hautan. Eta, ¿qué haces aquí de juerga a estas horas? ¿Dónde has dejado al crío? Pues obviamente estará con su padre, con su abuelo. Al igual que está conmigo cuando su padre está. Lo he dejado en la barra, ahí en una esquina. Hori emakume hori, guk jagon behar duguz, gu egon behar gara leku guztietan, jagoten. Nik adibide hori askotan entzun izan dut. Bai, ez da, Nesken kasuan. niretzako gauze barri beta. Dau umia, norekin utzi duzu umia eta aitari galdetu ez. Bai. Hori, aldatzeko ordu bada. Venga, klik. Nik belakoa zeiuten badot, Ikerrera zegongo da umea. Iker, hortxe. Han egongo da. Bueno, beldurraz ari gara Joko Onan podcast honetan, laugarren atal honetan, eta, beldurrezko filmei buruz be hitzein nahi dutzuet, batez be izan dielako baitza askotan inspiratzaile, nik enek izen hori, baina, badau emakume bat, Desire de Fez, oso ona da bere liburua, astu gatutxo bere izena, beldurrari buruzko liburu badak, deskribapenean jarriko dugu ikusteko, eta berak hitz egiten dau, denbora guztian beldurrari buruz, bere beldurrei buruz, baina beti beldurrezko pelikulak mentzionatuz, eta loturak einaz. Eta kasu honetan, Txortxez taldeko liderrak, Loren Mayberrik, esan zauen Scream Violence, euren azken diskoa dela, beldurrezko filmei omenaldi bat, David Cronenbergen pelikulei omenaldi bat, ez? Eta nola egin dutzen, hori, lagundu ez, beldurrak usatzen, eta zuek badaukatzue, belakok badauke abesti bat, The Craft, Jóvenes y Brujas pelikulan. Inspirauta. Letrea, bai. Bertan, uste dut, claro, letra ikrisek idatzi deu. Gauzea da, atera bendune musika, eta justo parte bateko abestiek, instrumental parte bat kantan erdien, dala putxubete, lokura hor, saratea, eta, claro, orduen kriseri etorriakon burure, pues, como un conjuro, tal, eta orduen inspiratu zen letra dataretako The Craft pelikulean, estena baten, uste dut, dala, nik ez dut ikusi pelikula. Galetu hartu zu hau kriseri, baina, uste eta huela, momenturen bat, hori, kelarre baten antzekoa, konjuro bat, lo que sea, eta horretan inspirata dau letra. Desire de Fezek esaten dau, bera oso beldurtixa zala, ni bezala, ni oso beldurtixa izan, ez dut konta beha. Ni konturatu naiz, leheno ez, igual orain gehi. Ni oso beldurtixa naz. Eta asko lagundu zutzala beldurrezko filmak ikustiak. Nik ez dut ez Emotu dagoela... Nik hori ez dut inoiz ulertu. Kontraesan bat. Eta inoiz ez azki gustatu, eta beti pentsatzen hon, zer jongo naiz, egotera hola, adrenalina eta tentsio guzti horrekin, osea, ez. Osea, iruditzen zitzen masokismo. Niretzako txarra bada, ez momentue. Pelikula ikusteko momentu etxarra da gero. Amezeta txarrak eukitzen zuz gero. Horregatik, ez nion ikustenik alde honik. Esaten dut ez nion, ze lehenoan erabezaroan gehiago jute ginen igual lagunen etxera eta ikusi pelikula bat, enon ulertu. Interesgarria omen da. Gainera berak liburuan oso liburu hona da. Astugat bere izena, liburuaren izena nazak horretzen. Eta esaten dau, pelikula hauetan, edorozko pelikuletan be, hitz egiten dela asko emakumeen beldurrei buruz. Eta nola, berak ontxe, nola analizatu bitxundanak, eta feminismoan, kontatzen dian horrek, beldur horrek, emakume hau danok, dauzkogun beldur horrek nola plasmatu dituzten pelikuletan, gu igual konstiente izan gabe. Hortan, iruditzak nahiko interesgarria eta ikusi eta irakurri eta ikusi pelikulak nik ez dut ikusikoen, ni beldurran dut. Ez que ban maztopetan gauze bat, ze lehen esan dozunean olatzen belori,
zelan Ba da? hori. Ba hori. Belori, zer da? Ba hori. Ba hori. Hori. Ba hori. Ba, egon zein horretaz berbetan, akordanaz, izaron kontzertu baten, ze ez dut euki kanta hau entzunde, izaron kontzertu baten entzuneuen lehenengo aldiz, abesti bat guztiatena asko, eta eske akordanaz ontxe topa indote. Patinar sobre hielo, izaron abestia. Se esaten dugu estribillo edo, solo quiero poder decirte que te quiero sin miedo. Ze zuk be maitasunera buruz eta hitz egiten duzu abesti horretan, eta bilurre behar horrek eusek esateko, zimaz, atzera joan naz, parkatu. Izaroren abesti, ez, babeitu, aipatuko dut beste abesti bat, gure bat dozu entzun, Anariren tren bat zure barrura, eta kantu honetan esaten dau, ez noa bakarrik nire ondoan doaz eskutik helduta beldurra eta esperantza, beldurra eta gogoa, baina beti, ez? Beldurra. Beldurra beti hor dago, ez? Hor da, bueno, ba, interesgarria. Eta beste bat, bai. Gaur kapitulu honetan musika asko, Bai, ondo. Etxeko lanak. Gero entzuteko, hau, podcast entzute duzuen eta ikuste duzuen bitxartian, museike pausen baten eta bestiak entzute. Claro. Ba, badau abeslari bat, 0,76, bueno, 0,76, deko abesti bat Proud izenekoa, gure basu entzun, eta elkarrizketa baten, berbetan dabil justo abesti horretaz, eta esaten dugu, bueno, esati erderaz dauz, elkarrizketa erderaz topadot dino. En ese momento sentí que nadie se sentía orgulloso de mí, pero siempre me imaginé como una líder. Fue una cuestión de proyectarme como lo que quería ser. Eta interesgarra ikusiot, beldurran asuentegase, beti euki dugu, edo nik bintzat bai, beldur hori inorrez egotea nita sarro, ezta? Eta honek dino, zure burua ikusten badozu, proiektaten badozu, ikusten duzun moduen, lortuko duzu, eta jentea sentituko da. Eta gero itzen berba bai, gure deuela beran ama arro egotea berata, eta hori, ordeko... Nik uste, hausnarketa politxonekin ja... Bukatu aldela. Ez? Oso politxezen da. Bale. Bale. Zupa inozu? Eskerrik asko, Lat. Zuei? Datorren aztien gehiago, Eskerrik asko, ino. Mila esker. Lore Nekane. Amo nahi be omenaldi xa. Eta bitxori. Ondo segi, agur. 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 Gaztea.